Ongi etorri gaurko saiora. Goizeko 10:05 dira. Zuzenean gaude Mondragon Unibertsitatetik. Bi gai desberdin, bi ikuspuntu, bi ideia mailaren ertz bakoitzean. Hitzak onak, alde batetik, bestera, hausnartzeko gaiak. Honako hau da gure saioaren dinamika. Astero, bi gonbidatu ekarriko ditugu, gai baten inguruan eztabaidatzeko eta ditugun zalantzak argitzeko. Guzti hau pinponaren jolasarekin egingo dugu. Pinponeko pelotak bezala, gure ideiak ere alde batetik bestera joango dira, begira. Dantza eta musika, musika eta dantza, lotura zuzena duten bi gai sakon. Baina nora arte iristen da batetik bestera dagoen muga hori? Apurtu daiteke bien arteko harreman hau? Ala banezina al da? Gaurko saioan zalantza hauei erantzunak aurkituko dizkiegu. Alde batetik, Gorka Granado izango dugu gurekin. Bere talentua zabalduz aurkitzen dena. Euskal kultura berpiztuz, dantzarekin eta dantzarentzat. Bestetik, Julen Leturiondo. Itzalaren babesean, bere kantu berriarekin datorkigu, bere bizipena kontatuz eta euskararekin bat eginez, musikarekin batera hezi eta bizi den gaztea. Gure saioaren ondoren aurkituko den albistegiarekin uzten zaituztegu orain, eta ondoren gurekin hasiko gara, zuekin batetik bestera. Artea, euskara, emakumeak, belaunaldiak, gizartean kolore berriak ekarriz. 101. toma, grabatzen, 5, 4, 3, 2, 1... Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri gaurko saio berrira. Baina, hankaz gora dago? Eske benetan. Dantzarekin eta dantzarentzat ez den gazte sopelarra. Pausoz pauso Euskal Herriko txapelketa iritsi den dantzari aparta. Indar eta ilusio guztiak jarrita bere helburuak eskuratu duen mutila. Gorka Granado, bapa, Gorka. Zerbait gehiago zure gaitik gehitzeko? Bueno, ezer gutxi, dantzaria naiz, sopelakoa, eta plazer batean egoteaz. Osondo. Eta Julen bestaldetik, naiz eta bere abesti berria itzalen babesean deitu, bere eta bere talentua ez dira honela isladatzen. Gurekin Julen Leturiondo Ibartar gazteak badu musikari zer eskainia, pa Julen? Apa, egunon. Zerbait gehiago aipatzeko? Bueno, plazer badala bebai hemen egotia, gainera hemen ikasitakoa, orduan, bere zixa gaurko eguna. Osondo. Bueno, Gorka, 2019ko Euskal Herriko gazteen irabazlea. Euskal Herriko txapelduna dantza soltean 2021. Bizkaiko eta Arabako
Aurrezko txapelduna 2022an. Zer gehiago, Gorka, nola lortu duzu horren urrun iristea? Bueno, nik uste dela bi puntuen balantza bat, ezta? Lana eta jarrera. Jarrera behar delako jarrera positibo bat eta aurrera egiteko jarrera bat, bestela hemen inorrez doa aurrera eta ez dago zer egiterik. Eta gero lana ere, azkenean da urte askotako lan bat, gero txapelketen kasuan hori 3-4 minututan erakutsi behar dena, eta hor dago, horratzetik dagoen lana da urteetako lana, orduan, jarrera eta lana. Eta gero ja ingurukoak ere babestea eta laguntzea, eta babestua sentitzea ere, nik uste dela gauza fundamental bat. Nola sortu zen dantzarekin duzun lotura hori? Uste duzu honek egin zaituela euskal dantzaren eredu? Eredu esatea hitz potola da, baina. Pixka txikitatik, familiatik datorren zerbait da. Familian beti izan gara oso, euskal kulturarekin oso elkartuak izan garenak. Eta pixka tortik, gurasoekin kulgatuta hasieran txikitan. Eta gara, haiei esker ja hartu nenik erabakia hortan jarraitzeko. Eta, familiatik datorren zerbait. Eta gero ja hori, nik hartu nire bidea, jarraitut nahi izan duan bidetik. Eta, hola. Sopelako ikur nagusia zara. Bi dantza taldeko irakaslea, herriko holtzak zureak egin dituzu. Zer lotura duzu sopelarekin eta nola zabaltzen duzu zure dantzan egiteko grein hau herrian? Ni eskena naiz beste herritar bat, baina dantzaria. Orduan, igual gutxi ikusten da, edo ez dago dantzari asko sopela, ez dakit, baina nik hartu dut bide hori. Eta, zabaltzen dut, jendeari erakusten ere badagoela euskal kulturan beste parte garrantzitsu bat nire ustez, dantza dela. Eta, hori sendotzen eta hori hor dagoela aldarrikatzen, eta horrela bizi dut nik dantza sopelan. Lehiaketetez gain, badituzu biro ederrean dantzatzeko beste talde batzuk. Nolatan batu zara oinkari dantza taldearekin edo eta korrontzi musika taldearekin? Nire txapelketetako irakaslea, irakasle berdina da oinkarikoa eta txapelketetakoa. Eta hasi nintzen txapelketetan, eta gero, berak bultzatuta, eta nik ere ja oinkari neukan erreferente moduan, orduan bultzatu zidan hor sartzera, eta sartu ginen taldean. Eta gero ja, oinkarirekin emanaldiak eginda, eta ja korrontziekin, korrontzia musika talde bat, eta oinkari dauka, korrontzirekin olako oinkari dira korrontziko dantzariak edo. Eta orduan beti kontzertua dagoenean, dantzari moduan joaten gara gu, eta hor diator aukera hori. Eta gira esan zabaldu izkigula pila bat ate, eta holtza pila batetik pasagarela, eta horrek ematen du ere gero tablak izateko, eta horretan erosago sentitzeko ematen du laguntza bat. Osando, beste aldetik, Julen, euskal musikaren promesa handienetako bat, musikarekin ikaragarrizko lotura duzu eta pop estiloko abesti propioak egitea gustatzen zaizkizu. Nolatan hasi zen abesteko grein hori? Abesteko gehien bat, musika ikasteko, txikitatik. Eta beti izaten dut, izan zala, inbidea gaitxik, zen ere klaseko isadanak, 8 urtekin edo lan, zeuzen musika eskolan apuntauta, eta ni ez neuan. Ordan pixkat inbideakin, neuan alojo, nik ben nahi dut, eta azkenian, kriston txapa eman ezen ere gurasuei, apuntau zezten, eta, gaur egunera arte, ineban horre piano ikasketak, eta gero sartu nintzen beste instrumentu batzuekin, adibidez gitarria, eta, instrumentuaz aparte, erabaki bia zenun, edo hartu bia zenun hautazko bat, eta nik erabakin eban koruan sartzia. Eta ia sartzerakoan koruan esan eban, esken eri gustatzen jatana da abestia, ez jotzia hor piano klasiko bat. Orduan, baina, nola, neukane ikasketa hori bebai, uste hartu nitxune bi gauzak, eta pianoakin hasi nintzen, nire kantuak sortzen, eta batez be, abesteko, ez dakite, erramienta bezala erabiltzen pianoa. Eta hori, hasi nintzen idazten, tontamentian esaten da bezala, hor nire etxian, baina inungo helbururik gabe egisa zen. Eta bai izan zen, unibertsidadera heltzerakoan, eta amengo lagunekin, lagunak itxerakoan, esan ebala, goiaz proiektu bat itxera edo aurkestera behintzat, eta hor jabiz. Eta naiz eta gazte izan, ibilbide luzea duzu aurretik. Kutxa Kultur izeneko programari esker hainbat kontzertu eta zuzeneko emanaldi ematera iritsi zara. Nola murgildu zinen proiektu honetan?
Jo, hori, izan zen geuzela unibertsitatean, eta esan genuen, goia zoze proiektu guapo bat presentatzera, ez? Eta nik banitxune kanta batzuk idatzita, eta bueno, batez be kutsakoa izan zen, ja indala urte bete, aurkezten zinala, bada lehiaketa moduko bat, azkenian. Aurkezten zara, eta eurek hautatzen dabe 6 artista. Eta, bueno, aurkeztu ginean, hori, baina inungo helburu gabe, gainera jende mordua apuntatzen da horretara, eta esan genuen, bueno, pues a ver qué pasa ez. Eta, bueno, baditxuz ezten, hautatu izan nintzala, eta, bueno, guretzat izan zen kriston ilusioa, eta azkenean horrek ekarri digun dana, oso politxa izan da. Que me corten la cabeza konfinamenduan etxean konposatu eta Que me corten la cabeza konfinamenduan etxean konposatu eta grabatutako abestia. Bapatean dena beltza dela ulertarazten duten isilduak doinua eta itzalen babesean azken kantua dira zure kantuetako batzuk. Nola sortu zen azken kantu honen abia puntua? Jo, itzalaren idatzin eban oindala asko. Oindala 3 urte edo. Eta egisa esan nik konposan eban musika, baina letria ez da nirea. Letria da nire lagun batena, justo ikasle hori bai, Naia Izburuana. Eta izan zen, uste dut izan zela juergan, de hecho, konta honotzala niri gertau, pasau jatan gauza bat, historio bat. Eta bera gonzan horrekin buruan, denboran pila bat, esaten, jo, nik bebai hori, olako zoze bizi izan dut, edo, berak bebai nahi zaban hori espresau, ez? Eta egun baten, heldu jatan beran mezu bat, eta behitxu hau idatzi dut, historia honen arira. Eta nik esan eban, vamos a ver, eta de repente irakurri neban, eta asko guztau jatan, eta zin nintzen hor pianoakin, nekan zoze, eta holan sortu zen, izan zen elkarlan moduko bat, gero eruan neban bandara, eta beste soinu bat hartu zeban ez, asko jantzi zeben kantua, eta bai izan zen bison arteko lanketa bat. Vale, jarraitzeko, orain gurekin lankide aparta Añez Dia. Zer duzu eskuartean gaurkoan, Añez? Kaixo, kaixo bikote. Kaixo. Zuek holtza gainean egoten zarete normalean, eta gaurkoan atzean egoten direnei eman nahi diegu ahotsa. Orduan, kaleko jendeari galdetu diogu, eta aretxabaletan egon gara galdezka. Beraz, ikus dezagun zer esan diguten. Enik bulego. Bagitxen, bantxerak eta joten daunin, telebizioa egin bintxe, nahi etxek entzuten dutxo egin. Rosalia, eskar. Beti, azuka aldatzen da bilenean, denbora libre dauko denean, musikean, denbora guztien, kotxian, edo nun. Ni bai, asko. Bai, denetatik gustatzen jat musika, bai, edo zein talde, musika bera gustatzen jat. Gehien bat, jaizeta juten zarenean, ez zutuzula kriston musiki eta gero bebe kale motxo batiaz gara, motibatez zara da. Holan, afari bat edo ekitzen bade, herriko jaixetan eta, sobre todo, mexikanak, me encantan. Nik azte burutan, bakarrik. Guri asko, baina ja nire adinekin gero eta gutxia. Edo zein zapatuan, etxen dagoen dantza lagunekin, etzauen alkohola tartean bez, batzutan bai, beste batzutan ez, baina, Ja ez dagoetan gauzak egin, akabo. Baina ikustia bakabak. Ez da dantza egiten. Ez dakit, momentua, adibidez berbena batian, ez dakit, euskarazko abestia bat, edo ez dakit. Egoeri, adibidez elektroniki musiki, itzotzu, adibidez, dantza itxi, ez depende momentuen. Dantzatzen gauen, igual momentuko kanta, puntako momentuko horrek abestiak. Zeran da hori olatu, olako tipo pizka bat olan alegreko kantak, txasoko olatuak. Gehien barreketon. Musika barik, dantzatzea, batzutan divertigarria da musikiaz baino, aldozu asmatu aldozu, eta gehienetan itxosuna da txorak irisak eta sortzozu kriston baile guapoak edo, muy poco como random, lertzen. Bai. Agian bai, nik uste baietz. Sentitzen baldin badugu? Zuzua da. Hori beti danik, musika entzutezunean azkan batian, beti egoten zara dantza. Dantza musika barik, bai, baina gehienetan dantza beti doia musikiaz. Hombre, bai, ez?
Depende zen musika mota, Bai, dantza desberdinak daitezke. Hori da, ambientia, igual topatzen duzu ambientia, segun ze musika, ze ambiente, ze jentea. Lotuta doiaz, baina aldi berean, bakoitza bere esparrua dauka. Eta fusionatzen baldin badugu, ikaragarria da. Bai, egongo da, bai. Zein? Zoriontasuna, zetak taliana. Negatibo. Bueno, ikusi duzuenez, hainbat iritzi daude. Gaur egun badaude hainbat abeslari, abestiak zuzenean abestu ordez, playback egiten dutenak. Eta beste abeslari batzuk, beraien letrak ez dituztenak idazten. Zuek, ze iritzi duzue jendeak horrela jokatzearekin edo, ze uste duzu horri buruz? Ni. Playbacka, egiten da, eta gaizki ez iruditzen. Baldin badago lehenago abisatuta playback egingo dela, baina, karo, hori zaio inori interesatzen pertsonari kontratatzea, playback egingo dela jakinda. Eta gero letrena, nire iruditzen zaiz zerbait logikoa. Azkenean, abeslari bat igual mugatu daiteke ondo abestera, baina letretan izatea oso fina, eta orduan, orain ikuste ditugu adibidez, euskal talde asko eskatzen diotela bertsolariei edo idazleei letrak idazteko. Eta gero abestiek edukiko daute beste puntu positibo bat, ni uste ondo. Bai, ni ados naue zentzu askotan, batez be letren asuntuan, justo jarri oterako ez nire adibidia, baina isa batzutan, zu musikaria baldin bazara, itxen dozuna dala musika, ez? Eta azkenian, baldin badauz idazliak, bertsolariak, poetak, itxen dituztenak letrak, ez azkenian euren artea eta euren magia da hori, letrak itxia, orduan, nik beti esaten dut, eta nire nau beti oso prest itxeko elkarlanak, artista edo arte disiplina ezberdinekin, eta nik uste dut hor dagoela bebai mamia eta hor dagoela gauza oso onak eta elikatzen dabela asko zure proiektua. Eta gero playbackana, nik ez dut inoizin, baina iruditzen jata azkenian da erramienta bat, ez? Erabiltzen dana, egisa da askotan erabiltzen danean, ez dala, holan kontzertu lasaitxo bat, edo izaten dela normalian, artista bat gehienetan urbanora juten dana, baina ez urbanoa izatiarren. Emoten dabelako beste show eta beste espektakulo bat, ez azkenean bebai oso zaila dalako egotia abesten dantzatzen, pirueta batzuk itxen, nik ulertzen dut, exigentzia bebai beste bat dala. Orduan, hori erramienta bat da azkenean, eta eurek erabiltzen bada, eta euren lanakin posik baldin badauz, nire txik ondo. Da, zuek uste duzue playback egiteko momentuan jendeari errealitatea erakusten zaiola, edo ez dakit gezur modun hartzen da bela jendeak? Zer uste duzue dara? Ez dakit gezurra dan edo ez. Azkenian lantzatzen ari dana da kanta. Spotify entzun dezakezun kanta, ez? Bai itxen dala askotan kanta lantzatzia eta gero gainetik jotzia, hori askotan itxen da, eta batzutan jendeak esaten da, igual, kentzen da bela mikrua eta entzuten dala, ez? Baina, karo, hori, logikoa da, normala da, askotan itxen da, batez beleko handixetan, betetzeko soinuak, ze jotzen dozunakin agian ez dozu betetzen palau bat, edo ez dakite ze leku. Orduan, errealitate, hori hausnarketa sakon bat izan leike, baina niretzako hori dala emoten dabena dala beste show bat. Da kontzertu bat, baina zuia juten zara, badakizu zetara soia zen, eta ze ikusiko duzun. Orduan, zuretzat bada errealitate bat, ze badakizu artista horrek zeingo daben. Igual baldin bazoiaz, ez dakit, beste kontzertu tipo batera bat, tipo bat bere gitarriak eta playbacka itxen arrarua izan leike, eta esatia berse da hau. Holako eventuetan. Totalmente. Eta dantza munduan bebai, aurkitzen dituzue holako berdintasunak ez dakit playbacka, musikan eta dantzan, zeo aurkitzen da holan basaten dana, ze? Hombre, dantzan playbacka... Horra, etxidinot, antzeko zeo zer aurkitzen duzue? Ondo, mozen ikustea, baina... nik playbacka ikuste dut bakarrik... Hombre, dantzan azkenan zoaz, eta hor ikusten da, dakizuna, ez dakizuna, edo momentuan zer egiten duzun. Musikan bai badagoela aukera hori, azkenan da soinua eta soinua ez da ikusten. Soinua egon daiteke, baina dantzan ez, orduan. Dantza igual izan daiteke musika baino errealagoa, edo trampa egiteko aukera gutxi horrekin dagoen zerbait.
Bueno, nik ez dago galdera gehiagorik, así que... Oso ondo, hausnarketa handi hauekin nahikoa, bakean uste zaituzte. Bueno, agor. Agor Añez. Bueno, vale. Jarraitzeko betiko euskaldantzek modu batean edo bestean evoluzio bat izan dute eta berdina kantuekin. Berrikuntzetan oinarritzen gara eta poliki-poliki aurrerantz goaz, ezta? Zer deritzozue gauza berriak txertatzea bai kantuetan eta dantzan eta kantuetatik edo dantza hauetatikan berriak sortzeari? Nik uste dantzan, banandu behar direla bi gauza basiko edo, no? Euskal dantzan behintzat. Nik uste zerbait berria sortzeko, oso ondo dago berria sortzea eta aurrera egitea, baina hemengoa ahaztu gabe. Hau da, Euskal dantza ondo menpegatu arte eta base hon bat izan arte, gero beste gauza berri bat sortzea iruditzen zait, dantza hori zikintzea. Orduan, behin ja base hon bat eukita, jakinda zertan zauden, zer egiten ari zaren eta hori ondo dagoela jakinda, hortia sortzea iruditzen zait, goza bat. Porque ikuste dira gauza berriak, ikuste dira bakoitza daukan dantza egiteko mota ezberdin bat, edo ikusten da dantza estilo ezberdinekin nola uztartzen den euskal dantza eta ondo gelditzen dela. Baina base bat eduki gabe beste dantza batzuk sortzea, nik horrez nago oso ados. Berdina gertatzen da ez da kantuekin. Berrikuntza handia izan dute eta gaur egun gai desberdinak lantzen direla argi dago, ez da zer uste duzu? Bai, nik uste dut, eta bai gaiaz aparte, soinuan bai, azkenian musikak dakana ez, musika da oso analogikoa, zuk jotzen duzu eta zuk sortzen duzu, baina gero isa beti plazaratzeko edozein plataforma digitaletan grabau biozu ez, eta hor teknologian egunero dauz berrikuntzak, eta egunero ongo dira erraminta berriak, eta adibes autotunua emoten dabela ointxe badala ez erraminta bat, presente dauana, kanta danek dake autotunea, dana dago ikututa. Naizta, zuk esentzun, zutan oso argia da autotunean erabilera, beste batzutan, esaten duzu, ez daka, badaka, seguramente ukiko dau, ez gara perfektuak, eta dana konpondu bida. Orduan, nik uste hor ja, dauzela gauza batzuk, ja presentea diazenak, ez berrikuntza, badare. Eta nik uste aldaketa prozesu badala musika. Nik bebai ez dut idazten oin dala 3 urte idazten eban bezala. Azkenian gauza asko gertatu dira bidian, beste pertsona bat zara, beste musikari bat zara, ikasi dozuz beste gauza batzuk, orduan, bete gauz aldaketa konstante baten ere ustez. Eta, bai dauzela soinu batzuk, esaten dozuna dala, igual gehiago ontxe entzuten dana ez, eta hori erreplikatzea ez da zaila, azkenian erramientak badakaguz, baina, niri adibidez fusinuak eta gauza berriak itxia asko gustatzen jata, edo behintzat probatzia. Eta zedan berria eta zerrez gero ja ikusiko dugu, baina nik uste dut badazela talde batzuk, da bizela hori batez be euskal musika, aintzinako euskal musikarekin gauza berriak itxen edo moldaketak itxen, eta hori, niretzako hori dala etorkizuna azkenian. Bakoitzak nahi da bena itxia, eta zure gura baldin bada hori hartu eta berritu edo pizka aktualizau ez, oso zileia da nire ustez. Artea adierazteko espazioetan aurkitzen zarete zue biok. Ikuspuntu desberdinak islatzen dituzue dantzaren eta kantuaren bitartez. Nola aurkitzen zarete zuen sentimendu edo eta ideak azaleratzeko orduan? Bazakitxe, ni oso aske, beti. Eta nik beti esaten dut, azkenian nik idazten dutena dela nire egunerokotasuna. Nire kantuetan islatzen da nire bizitza. Azkenian zerri buruz idatzeko tez, azkenian nik idazten dut, normal gehienetan nik idazten dut, eta bestela eskatzen dutenean zoze idazteko, beti da, nik kontauko zut
Bueno, arazo tekniko batzuk izan ditugu, Julen, zure kantia bezala itzalaren babesean gelditu gara hemen Mondragonen. Bueno, jarraitzeko artea adierazteko espazioetan aurkitzen zaretela aipatzen dizuen, eta Julen ari zinen azaltzen nola zuk artearekin eta adierazteko modu horrekin zelotura duzun, ezta? Hori da, bai, kaosa baino lehen neuen esaten, oso aske sentitzen naizela beti idazterakoan edo sortzerakoan, gainera, etxian sortu dezaket edo lokalian, ensaio lokalian, orduan badira espazio seguro batzuk ez niretzat hor espresatzeko eta idazteko nahi duten bezala eta nahi dutena. Eta gehien bat dela hori, nire bizitzako esperientziak, izan lehike bidai bat, ditute pare bat kantu badiazenak jo nintzanean Romara adibidez, edo jo nintzanean beste leku batzuetara lagunekin, eta hori, dira gauza batzuk egunerokotasuneko gauzak, baina, isa beti dake nire kutsua ez, edo behintzat ideia nagusi bat, nik nahi dutena hori espresau edo hori helarazi. Eta hori itxendotenean beste lagun batzuekin elkarlanean, bai argi lagatzen dut honi buruz nahi dut idatzi. Edo batzutan bai gertau lehike, era natural baten jutia idazten eta gero amaieran konturatzea, neuan idazten ez dakiz herri buruz. Baina, ez da normalena izaten, baina oso aske sentitzen naiz idazterakoan. Nire dantzan oso gustora, baita izaten dut, ezta? Gustora sentitzen naizen momentuan ja utziko dudala. Ez daukala zentzurik horri erraitzea. Hau egiten dugu, gustatzen segulako, pasioz bizi dugulako eta hori aurrea erraitzeko estoa. Eta, ja heldu da momentu bat ere holtzan igotzean ja gustora sentitzen naizela, edo garela taldean edo bikoteka. Horrek ez du esan nahi nervioso igotzen ez garenik, baina gustora igotzen gara eta aske sentitzeko momentu bat ere bada, holtza edo ensaioko lokala hor gustora sentitzen garelako eta hor daukagulako dantzan, nahi duguna espresatzeko aukera. Zuentzat, zer da hizketan ari garen hone adierazpen askatasun hau zuentzat? Niretzako da nire bizitzan parte. Ez da gauza bat dauana hor eta itxen dut, noia musika itxera edo ez, dau beti nire, ez dut pentsatzen, doia era natural baten eta niretzako bada beste komunikatzeko edo beste gauzak adierazteko beste modu bat. Hitz egiten duten bezala, kantatzen dut. Niretzako ez dago ezberdintasunik, ez? Bai, holtzan gainera juten zarenean jartzen zarela, hau niretzako lana da, azkenean ni gainera ditut, takat jende asko horratzian, eurek bebaiko graudea da bela, eta gero dauz milaka gestino dala gehiago burokrazia beste gauza baino, baina itxen duten nian, edo nire etxian edo dantokixan, izalik autobus baten bebai, jutia idazten, noia idazten, ez dakit margotzen egon naiteken bezala. Ez da gauza bat esaten dutena, hala, ez, da hori, gauza natural bat. Eta gero artistekin lotuta ere, adierazpen askatasuna eta nola hori zabaldu edo helarazi publikoari, ezta? Oso ondo bestea edo ondo antzatzea, baina hori ez bada publikora heltzen, ez baduzu ezer espresatzen, hori nik uste artista puntu hori bajatzen dela zenbait eskaloitan, Orduan hori adierazpen askatasun hori, sentitzen duzun hori edo momentuan gustora bazaude edo ez bazaude hori espresatzea, hori nik uste dela dantzari batentzat edo musiko batentzat zerbait basikoa eta hori egin behar da, bestela galtzen duelako daukan zuzeneko asunto dena. Gaurkoan euskal dantzekin lotura argi egin dugu ez da Gorka, baina ezin genuen honen inguruan hitz egin pertsona bat gabe. Beraz, galderatxe bat dugu hemen Gorka. Baina ezin izan detan zuekin egon, hasik nire galdera hau da. Zer bultatu zintuen zueltan asteak? Muxu bat, aio, kriston pena. Gorrituko naiz. No, espero. Galdera zertan, sueltoan astean? Nahi baduzu azaldu... Hau da Maren nire dantzako bikotea. Berarekin egon naiz, azken 3-4 urteetan. Eta, sueltoan astean, ez dakit, sueltoan niretzako da, euskal dantzen barruan,
zerbait berezia eta ez dakit, beste mundu bat moduan. Osa, niretzako dago euskal dantza eta gero ja sueltoa. Ez dakit, jada, bikote harreman bat, jolas bat gure artean, komodo sentitzea, gero hori publikoari helaraztea, osa, hor dago konplizidade bat, beste antzetan ez duena aurkitu, eta, bueno, igual ez nahi saiatu aurkitzen. Baina hori da, komoden sentitu nahi zena, eta, bueno, pues, astea, asteko, bueno, berari esker, Mareni esker, lehenago gukin nuen beste pareja bat, baina Marenekin azken urteetan, eta berak ere emate dit laguntza hori aurrera jarraitzeko, eta, bueno, eta irakaslei ere. Lourdes eta Iker dira gure irakasleak, haiek ere txapeldunak izan dakoak haien garaian, eta, bueno, hori, aurrera jarraitzeko horiek eta ingurukoak. Baina, bueno, hori, sueltoa dauka, niretzako ez dakit beste berezitasun bat eta beste salero bat. Eta, bueno, eskerrik asko. Julen, zuretzat, sorpresatxo hori ezin izan dugu lortu, baina zuk ze sorpresa duzu aurrerantzean edo zer pentsatuta duzu ekartzea musika mundura? Bueno, kriston galdera. Berez bagabitze lanian proiektu handitxo baten, ja dana inda dau, baina, bueno, falta da gauza batzuk retokatzia eta maitzia. Bada, bueno, EP bat argitaratukot, horre egongo dira zela 4 kantu, baina gero gabitz sortzen gauza bat fizikoan ez dana disko bat, eta ez da vinilo bat besta, ez dakan musikarekin zerikusirik, baina ez dakit niri ilusio asko egiten jatan, bueno, itxasoztan hori sortzia, eta, bueno, badaka artearekin harreman oso estua, baina hori, beti esaten dut Julen proiektuak hartzen dabela, arte disiplina asko eta ezberdinak, eta nik uste dut argi utziko dugula hor. Eta, bueno, horren gurtian bebai tablauetan egongo garela hori ja esan dezaket, eta, bueno, oso pozik gauz, eta etorriko dira zela, bueno, lantxo batzuk beste artista ezagun batzuekin, hasi kaberre zelan doian. Perfecto. Bueno, eskerrik asko, bioi. Amaiera emango diogu, musikaren inguruan hausnarketa sakonak egin ditugu gaurkoan. Dantza, ahotsa eta hauen arteko lotura hauskoraren inguruan ibili gara. Hurrengo saioan zinema eta antzerkia izango ditugu gurekin. Ze esparruk du garrantzi gehiago? Zer da zinema antzestu gabe eta alderantzik zer desberdintzen ditu? Erantzun hauek eta gehiago, hurrengo. Eskerrik asko guztioi!